egitea, ze askotan norberak dituen problemei begiratuta pentsatzen du munduan inusente bakarra bera izango dela olako problemak eukitzen, baina ikusten dut beste batzuek ere interesatuak zaudetela ba, guk eskatzen gaituzten hainbat gairekin. Ez da zaila esplikatzea zergatik montatu dugun hau, batez ere geure buruak aklaratzeko asmotan egindako zerbait da, denborak aldatu egin dira eta gu beti berdintzu gelditu gara eta zahartu ala bagero eta gutxiago ulertzen ditu gauza batzuk. Orduan, batez ere gazteek ze kontu dakartzaten jakin nahian eta ulertu nahian eta aldala partekatu nahian egindako ikastaroa dugu hau eta oso pozik, eukiduen onarpenarekin. Globalizazioaren garaiak bizi ditugu eta estatuek gero eta ekimen gutxiago dute euren erabakietarako. Gaur egungo ekonomiaren eta politikaren antolamenduek murriztu egin dituzte desberdin jokatzeko aukerak, danok berdintzu gabiltza munduan edo mundu honetan bederen. Globalizazioa terminoak uniformetasuna dakarrela pentsaliteke, baina aldi berean eta paradoxikoki estatu gabeko herriek ematen du euren izaerari eutsi nahi diotela zelabait horren globalizazio horren erdian. Baina baote du zentzurik gaur eta hemen abertzale izateak. Gainera zer da hori, zer da abertzale izatea eta zer nazionalista izatea edo patriota izatea. Danak berdinak dira horiek. Balio aldu 19. mendeko mundializazio, 19. mendeko gauza batek mundu globalizatu honetan egoteko. Erromantizismoak sortutako arek balio aldigu gaur ere. Euskal abertzale guztiek helburu bera dute, denek nahi dute gauza bera? Ala bada zergatik ez dute orduan elkarrekin egiten bidea. Zerk ditu bereizten, zerk ditu elkartzen. Estatu propio bat aldu amesten euskal abertzaletasunak. Eta ala bada, hori egingarria da, ala utopia hutsa. Eta gainera, egongo ote litzateke eredu sozioekonomikorik alako konstrukzio batentzat. Gaizki ulertu ez badut edo gaizki irakurri ez badiet, gure pentsalari gazteenek, orain arteko abertzaleok, euki ditugun bi hanka nagusiak kolokan jarri dituzte edo behintzat eskas direla esan digute. Hau da, alde batetik euskara eta euskal kultura eta bestetik identitateak bi hanka horiek euki ditugu, behintzat nire belaunaldiko abertzaleok bi hanka horiek euki ditugu. Badirudi ez direla nahiko gaur egunean gazte hauen arabera. Beste elementu batzuen beharra omen dugu gaur. Batez ere abertzaletasuna politikoki erakargarri gerta dadin. Eta areago, batzuetan filosofo eta antropologo eta bestelako doktore horiek irakurrita ematen du bi hanka horiek, esan ditugun bi hanka horiek, identitatea eta euskara eta euskal kultura traba ere izaten aldirela lortu nahi diren helburuetarako. Orduan uste dugu hitzak ez ezik kontzeptuak zorrosteko garaia ere iritsia zaigula. Identitatea, abertzaletasuna, nazionalismoa, patriotismoa, burujabetza, autodeterminazioa, subirautasuna, independentzia, arraioa. Zenbat hitz erabiltzen ditugu egunero akaso behar beste zehaztu gabe. Anabasa horretan galez gaite zen erabaki dugu Jakin aldizkariak eta zuzeu orainkari digitalak kurtso hau antolatzea lehen esan dizuetan bezala. Guk behintzat, bueno, Loreak ez dakit, baina nik behintzat badaukat argitasun beharra eta uste dut zuk ona etortzeko erabakia hartu baduzu zeuk ere argi pixkat beharko duzula zure garunetan eta uste dut ekipo polita bildu dugula argi hori ematen saiatzeko. Behintzat, euskal kulturgintzan gai honen inguruan idazteagatik nabarmendu den jendea ekarri dugu ona.
eta nik uste dut denun probetxurako zerbait izango dela. Hasieran lau hitzaldi montatuen nuen egun bakoitzeko goizian, eta mai inguru bat arratsaldian. Gogortxoa egiten zitzaigun lau hitzaldi. Masokistak gara, baina agian ezain beste. Orduan, hiru hitzalditan utzi dugu dena, eta lehenengo bi egunetan mai ingurua egongo da arratsaldean. Bakoitza, mai inguru bakoitza, kazetari importante batek kudeatuta. Loreatani, Loreak orain hitz egingo du, baina Loreatani hemen gauzkazue, gure inguruan dabiltzan taldekoak ere ikusiko dituzue, zer behar baduzue, jakinei baduzue, eta posori, ongi etorriak eta ia denok aprobetsatzen dugu nau. Bueno, egunon eta ongi etorri. Bueno, plazer handi bada, gela bola beteta ikustea. Abertzaletasuna 21. mendean, bueno, ba, segurazki gure historiaren, historia modernoan esango dugu, edo nahi baduzu, bueno, data bat jartzearen, azken 50-60 urtean. Behin eta berriro plazan eta mai gainean jartzen dugun eztabaida bada, ez da? Abertzaletasuna, hizkuntza, identitatea, estatua, herria, demokrazia eta guzti horien joskuntza edo joskera edo nola eman asmatuz edo ezin asmatuz gabiltzan zer garen komunitate bat, jende multzo bat, etnos bat, demos bila edo zer garen, ez da? Iaz jakinek, hain zuzen, gai honen aurrendari modu edo arliteken zenbaki bat osatu zuen, herria, nazio, estatua eta euskararekin zer, eta oraingo honetan abertzaletasunean zentratu gara, baina argi dago abertzaletasunaz hitz egiten dugunean hitz egin behar dela baita ere elementu guzti hauetaz. Eta orduko hartan idazten genuen edo nolabait zergatik eztabaida hauek, naiz eta esan, eztabaida zarrak diren, baina behar badak galdera berriak sortu dira gaiaren bueltan, ez da? Eta orduan, sarrera testu batean idazten genuen, ikusten genituela halako sintoma batzuk, zerbait mogitzen edo aldatzen ari ote zen, abertzaletasuna, independentismoa eta hizkuntzaren, identitatearen arteko harreman horretan, ez da? Alde batetik, euskalgintza eta abertzaletasunaren arteko dibortzio bat ikusi zen, argumentatu zen. Nolabait, abertzaletasunak hizkuntza edo hizkuntzaren identitate alde horretatik nolabait libratu beharreko eremu balitzatekela, baino etzen dibortzio bakarra mai gainean jarri zena, ez da? Independentzia eta abertzaletasunaren artean ere dibortzio bat planteatu zen, ez da? Edo planteatzen da gaur egun ere, ez da? Independente izateko, abertzaletasun gutxiago edo horrelako zerbait, ez da? Eta neurri berean, hirugarren dibortzio bat, euskera eta independentziaren artean, ez da? Orduan, ez da galderak berriak edo ez da bai da berria edo zarra den, hori behar bada urtegio da amatzen batzuek esan dezakete, ez da? Baina galdera berriak bai planteatzen dira, edo gutxinez azkartu, eta zergatik azkartzen dira. Baigia da, behar bada, sensazioa gutxinez ala da, eta seguraski realitatea ere bai, bizi dugun mundu hau gero eta azkarrago aldatzen da. Alde batetik, eta beste alde batetik, inzertidunbre maila handi batean bizi gara. Bai gure eguneroko bizitzan, bai gure identitateari dagokionez, bai gure egoera sozial, politiko, gure estatusari dagokionez, ezta. Aldaketak azkar eta batzuetan modu esperogabean gertatzen dira. Bueno, azken astetan ikusi ditugu, azken hauteskundeak direla edo Brexita dela edo zer dela, ezta? Eta pixka bat epea oso atzera joan gabe ere ikusten ditugu, nolabait Kataluniako eta Eskoziako prozesuek hartu izan duten abiadak, nolabait Euskal Herrian ere behartu gaitula, ba, aipatu dudan azterketa hauek egitea eta galdera berriak planteatzea, ez da? Eta hala ere, dibortzio hauek aipatuta, hala ere, egia da, korrelazio handi bat dagoela hizkuntza eta bozka abertzalearen artean, ez da? Hori behin eta berriz errepikatzen den kontua dela, ez da?
Hegemoniaz, partikularitateaz, nazionalismoaz, abertzaletasunaz, patriotismoaz, hizketan ari gara. Azken finean, partikularrak nola bihurtzen dien hegemoniko, abertzale partikular bat nola bihurtzen den patriota naturalizatu bat, estatua duten herrialdetan gertatzen den bezala. Esan dugu, Eskoziak eta Kataluniak nolabait jarri zigutela alako irtera leku batean, ez? Edo presa sartu nahi batean, eta guk zer, zetren harrapatuko dugu, nundik harrapatuko dugu, eta hortik nolabait bizkortu da, gogoetaren plazan, hainbat proposamen desberdin, sakonean ez hain desberdin, baina askotan formulazioetan eta tonuetan bai. Abertzaletasuna 21. mendean anomalia bat izan liteke, edo sarritan horrela esaten da, ez? Postmodernia honetan anomalia bat dela, ez da? Eta aldi berean ikusten dugu, Europan bertan, azken 20 urteko prozesua dela, gero eta estatu gehiago sortzen direla, eta baina ez estatu txikiak normalean, ez da? Herrialde txikiak. Alegia, identitatea eta nazionalismoa, nik esango nuke, inoiz baino biziago dagoela. Nazionalismoa nahi baduzue estatu prozesu hori lotua, eta identitatea zerbait izategotan, nire iritzi arroan, identitatea dena delako. Ez da? Identitatea ez da bakarrik nazionalismo hori atxikitzen zaion. Zerbait baizik eta identitatea guztia da, ez? Azken finean da, nor izate baten bila, eta hori nor izate baten bila, bueno, seguraski mundua mundu denetik, edo jendeak elkar ezagutzen dugunetik, behin eta berriro praktikatzen ari garen kontu bada, ez da. Bourdieu berak, bere azken idatzietan, eta nolabait, edo prospekzio puntu bat egiten, esate zuen, seguraski hemendik aurrera, borroka eremu importanteena identitatearena izango da. Bai? Identitate nazionalak, identitate etnikoak, identitate religiosoak, identitate linguistikoak, identitate sozialak, politikoak, ekonomikoak. Bueno, dana da, norgintza bat, ez da? Genero identitateak, ez da? Eta hain zuzen, hor, jokatzen da, identitate horietan, zeintzudien naturalizatuak edo hegemonikoak, eta zeintzudien subordinatuak edo partikularrak. Eta hor dago, une oroko borroka, ez da? Baina, bueno, hegemoniko diren identitateetan ere, identitatea oso garrantzitsua da, ez? Adibidez, Katalunian egindeko ikerketetan hizkuntzaren garrantzia nazionalista izateko oso argi frogatu izan da, bereziki, espainol sentitzen diren Kataluniako biztanleengan. Bai, orduan gazteleraren garrantzia identitate nazional bat eratzerakoan, ez da. Alegia, guri anomalia esaten diguten hori, bueno, guztiok praktikatzen dugun gauza badela. Galizian, esango nuke, neurri txikiago batean, baina baita ere, eta Katalunian, eta Euskal Herrian, badagoela, aipatu ditudan, dibortzio hauen eztabaida hori. Alegia, independentismoa, abertzalea, abertzaletasuna, euskera, independentismoa, guzti horretan, ez da. Berformulatzen gabiltzala, formula berriak behar ditugula sinitxita edo. Sujetu politikoa norden, zein lurralde geografikoren baitan hitz egiten ari garen. Jendea bilduko duen espazio hegemoniko hoien sorreran, zer egin behar dien espazioiek ustu edukiz, edo bete egin behar dien. Bai. Azken urtetan, aldaketa asko izan dira, besteak beste, etaren borroka armatuaren ustea. Horrek aitortu behar da, gatazka nagusiaren azpian, bestelako gatazkak, mai gainean jartzeko aukera eman duela. Hor zeudenak, baina ez zirenak mai gainera etortzen, ez behintza zentralitatera, askotan oso bigarre mailatik edo bazterretatik aplikatzen zian. Ez da, orduan, bueno, horrek uste dute, ireki duela plaza bat, bueno, gauza diferenteak esan ahal izateko. Horrekin batera, krisi ekonomiko batean gaude. Krisi ekonomiko puntual edo ez puntual, bueno, kapitalismo basati batean baita ere. Eta nolabait, jasangarria ez den mundu bat elikatzen, eta seguraski jasangarria ez den
mundu horretan gu geu gara privilegiatuenak, ezta? Baina aldi berean prekaritatea oso gertuko dugu, eta aldi berean oso kontziente gara, segurazki, guendela 10-15 urteko gure Euskal Herriko maila sozial ekonomiko hori ez dugula berriro erdietxiko. Ez guk, eta hurrengo galdera, gure seme alabek zer nora iritsiko diren ez dakigu. Ez da, lehen aipatu dugun inzertidunbre horretan, ez da. Beste aldaketa batzuk, oso bertakoak, baina aipagarriak niretzako, Nafarroan erregimenaren aldaketa, hainbat urte eta gero, nola aldatzen den, bueno, koalizio politiko berri baten baitan, ba, sortzen den beste politika egiteko beste modu bat, beste balio batzuk, eta bueno, bereziki ba, herri nortasunari eta hizkuntzari lotutako, baita ere balio sozialei lotutako beste politika modu bat. Iparraldean, eta bere importantea da, ba, bi mendeetan zehar eskaera egin eta gero, ba, badirudi, datorren urteko urtarrilean jarriko dela bian lehenengo aldiz, lehen egitura ofiziala iparraldeko lurraldeak zerkaiztu, bueno, mugatuko dituena lurralde elkargoa, eta bueno, hori lorpen historiko bada iparraldearentzat eta pentsatu nahi dut baita ere hegoaldearentzat, eta segurazki badago lezioren bat baino gehiago iparraldetik ikasteko. Bueno, globalizazioa aipatu du Asierrek, norabide bakarrekoa, homogeneizatzailea, baino aldi berean guretzako ere tresna oso erabilgarri bat. Diskurso handien amaiera, absolutuen bukaera, individualizazioa, eta hala ere, sendotasun bila, eta hala ere, identitate bila, eta hala ere, talde bila, gabiltzan jendea gara, ezta. Herri bat, gizarte baten bila, lehen esan dut, edo etnos bat, demos baten bila. Batzuetan, horrelako eztabaidetan niretzako interesgarria dira, batzuek esate dute disonantzia besterik ez dagoela, niretzako eozein eztabaida eta plaza publikoan, eta ezaguarri oso garrantzitsu batekin niretzako importantea eztabaida guztia euskaraz ematen ari da, eta hori importantea da. Batzuetan, susmoadakat badugula penduluaren oso zale izatekoak, ez? Eta orduan mundua esplikatzen dugula zaldibitik, eta hurrengo egunean mundua esplikatu nahi dugula Barakaldotik, eta hurrengo egunean nahi dugula esplikatu Tuteratik, ezta? Eta, bueno, ba, seguraski, ez da pendulu joku bat, baizik eta identitatearen definizio berri hoietan, alegia identitatea eraikitzen dan eta egiten dan eguneroko praktika performatibo hoien baitan, identitate asko edo identitate gauza asko izan litezke, eta horretan, seguraski, elkarrartze bat etorri behar da, hori da nire iritzia. Identitate klasikoaz, nazionalaz edo ulertzen dugun hori, ezin dela eskubide sozialetatik, edo demokraziatik, edo hizkuntzaren balioetatik, edo generotik, edo beste balio batzutatik, ezin dela bereiztu. Bueno, hori nire pentsamendu partikularra da, baina iruditzen zait horrela dela. Azken aldian, Grantxi, bueno, pentsalaria eta Italiako alderdi komunistaren sortzailea, eta bueno, asko aipatzen dugun, edo berriro mai gainera etorri zaigun autore bada, ez da. Bereziki bere subordinazioen eta hegemonien, ba, bere teoria guzti horiekin, ez da. Eta bueno, Gramsciak esate zuen, eztabaida guztiak, edo eztabaida benetan jokatzen dela eztabaida horren oinarrietan. Ez ondoren, baizik eta oinarrietan, nondik abiatzen garen, eta ze oinarri jartzen ditugun, eta ia, ba, ote garen, Asierrek esan duen bezala, erabiltzen ditugun hitz guzti hoiekin, ba, ote garen gai, alfabeto konpartitu bat, neurri batean behintzat, egiteko eta elkarren artean ulertzeko. Bueno, gure saiakera hori da ikastaro honetan, ez da? Ba, bueno, gai guzti hauek mahai gainean jarri, eta ez da bai da, bueno, eraikitzaile bat, ez horreatik, ez du esan nahi horreatik konzesio gabea edo amablea edo, bueno, izan dadia izan behar du bezala, respetuzkoa, baina eraikitzaile izan dadin, eta ia ikusten dugun, nun elkarre egiten dugun bat, edo nun ez dugun egiten, ez da. Ez da beti ados egon beharrik. Pixka bat esplikatuko izuet, gainetik ikastaroa
hiru egunetakoa da, hitzaldiak, bueno, gitaraba guztiok duzu ez da, hitzaldiak printzipioz, hitzaldi guztiak izango dira gutxi asko, 45 minutukoak, eta ondoren beti zabalduko dugu, ordula ordeneko tartetxo bat, galderak, iradokizunak, kritikak edo ekarpenak egiteko, eta mailinguru, bi mailinguruen formuletan berdin, mailinguruak eta ondoren tarte bat, ba, jendeak nahi duzuen hori esan alizateko aukera izan dezazuen. Eta besterik gabe, oantxe abiatuko dugu, eta... Nundik hasi ikastaroa, ez genekien oso ondo. Eta egia esango dizuet, Joseba Sarrionandiari eskatu genion, bidaltzeko audio bat bada ere, ba, batez ere bere azken liburuaren arira, oso liburu interesgarria eta gomendatzen dudana, gaina txikia da, errez irakurtzen dena. Nolabait hor, Josebak egiten du txikitasunaren loria edo goraltze bat. Eta nik esaten nioen, ba, Joseba, intzazu hori, egina daukazu lana, emaiguzu placer hori, eta bai ezka ez ezka, eman dugu, ez da izen bat hilabete, baina beti daula berarekin, ez, ez da berri hau. Eta gaur nahi genuen bere testu horrekin hasi kurtso hau. Gainera, esan nion, ohorezko leku bat egingo dizugu hitzaldian. Eta horretxek izutu duen justu. Hori esan nionez, esan du ez ez, ni ohorezko lekuetan eta ez, ez du nire burua ikusten. Eta hori, aitzakia hori hartu dit, eta ezin eman izan diot buelta. Beraz, pena handiz, zer galdu dugun esatetik aste naiz. Hala ere, ez kezkatu, ikusiko duzue, badala mamia, eta baita nik uste forma ere, ze... Irakasleetako asko eta asko, batez ere unibertsitatetik dator, eta horiek badakite lezioa ematen, ez gu bezala. Horiek badakite.